Zein polita den neguko solstizioa, non egunak motz eta gauak luzeak diren, ametsez beteak izateko aukera ematen diguna. Garai hontan badut ohitura bat, neguko haizeak gogorarazten didan kontaira baten doinua entzuten. Trikuharrira gerturatu eta haizeari kontatzen diot, elkarrekin abez dezagun. Kondaira hau duela 100 urte sortu zen, auzoarekin batera, eta auzoaren historia izan zen urte luzeetan zehar. Izan ere, garai hartan, urtero elkartzen ginen trikuharriaren bueltan neguko solstizioa ospatu eta kondaira elkarbanatzeko belaunaldiz belaunaldi. Urteak joan, urteak etorri, galtzen joan da, gure izena eta izana lausotuz, baina sugar txiki bat bizirik mantendu da gure baitan. Zuekin partekatzen dugu, zuek baitzarete gure etorkizuna. Auzoaren izena eta izana berreskuratzen lagunduko diguzue? Bizirik mantendu den sugar horri putz egiten garrandi bat sor dadin? Bazen behin koplari ezagun bat, Abendaño abizenez ezaguna, herri joan oizena plaza kantuan. Bere bertsoak entzunak eta ezagunak ziren, baina batez ere doinu berriak asmatzeko gaitasuna. Basi joan ala, Leintz Gatzagatik Gasteizera, Gatz bide izeneko bide batetik kantu kontari. Alase zebilen, Etxegorritxo izeneko etxe bat zeharkatu eta trikuharri batekin topo egin zuen arte. Bapatean, zer edo zer hasi zen entzuten. Bazeuden garai hartan ere, trikuharrien inguruko kondairak, eta susmo txarra hartu zionari. Burutik kendu ezinik, gerturatzen hasi zen doinu berezi bat entzuten hasi zen arte. Pixkanaka, gerturatzen joan zen, beldurtuta. Sugarreren sugea trikuharri hartan egongo zen? Izan ere, kondaira batzuek zioten, trikuharri azpian egongo zela altxorraren zaintza. Baina, gerturatu bezain laster, trikuharriaren argiak erakarrita hurbiltzen joan zen, eta doinua bakarrik ez, abestia entzutea lortu zuen. Honela zioen. Txaoko auzoan elkartuko gara, galdutako auzo baten seme alabak, gazte guraso nagusi eta zuek ere bai, erritmoa laietan dantzan. Txaoko auzoan elkartuko gara, elkartzaintzeko oinarririk sendoenak, errespetu elkarlana desberdinen artean, auzoa berpiztera doaz, Txagoko auzoa. Ia nahi gabe kantatzen hasi zen, bere ingurua argiz betetzen zijoan heinean. Trikuharria ikutu eta bat-batean, Mari agertu zen abestiaren doinua abestuz. Abestia bukatzean, desagertu egin zen, eta hitz hauek entzun ziren. Gogoratu abestutako hitzak eta zaindu maite duzun hori. Abendainok bizitakoa bertxotan kantatuz zabaltzeaz gain, hitza hartu zuen eta bizilagun eta lagunekin batera lanean aritu zen urtez urte trikuharriaren bueltan gogoratuko zutelarik gertatutakoa.